Kaixo New Yorketik berriako lagunok, zuekin maitasuna eta poema bat partekatu nahi ditut. Poema dator, 17 segundo nire azken poema liburuan, eta tanka eran dago eginda. Tanka da Japoniako tradiziozko bertso molde bat, 5 lerro ditu, eta silabak dira 5, 7, 5, 7, 7. Okinaren poema. Ez bota bombak, okindegietara, labe zaharra, ogi egin berria, han hori baino ez da. Ez bota bombak okinaren etxera, ore amada eskuetan dudana, ez metraliadorea. Ondo dakin nik, zihi mishima honek, ni naiz okina, orea eskuetan, ahoan, olerkia.